bosgarren puntu honetan, Saitu ibaia eta Gobela ibaia elkartzen diren puntuan gaude. Puntu honetan ikus dezakegunez, beste puntu guztietan ikusi ez dugun bezala, bertan ibai ertzeko basoa nahiko garaturik dago. Egoera hau ez da prozesu natural baten ondorio. Bere garaian, Gobela ibaia puntu honetan bideraturik zegoen. Eta bere ezaugarri naturalak oso aldaturik zeuden. Baina urteetan zehar, balore natural hori berreskuratzeko ahalegin bat egin da, eta honen ondorio da bertan ikusten dugun ibai ertzeko basoa. Orduan, ikus dezakegu ibai ertzeko basoa askoz ere garatuago dagoela, eta gainera ibaiak bide naturala edo morfologia naturala hartzen duela. Informazio guzti hau kontuan hartuta, zera proposatzen zaizue. Lehenengo eta bigarren puntuan egin duzuen bezala, ibilbideko fitxa hartu eta bertan zenbait ezaugarri zehaztu. Ingurunean ikusten dituzuen ezaugarriak deskribatu eta ibaiko parametro fisiko-kimikoak zehaztu eta bildu. Informazio guzti horrekin dokumentu bat egin dezakezuen, dokumentu hori indartuko duen argazkiak gehitu, bertan hartu ditzakezuena, eta ez ahaztu koordenatuak, eremu honetako koordenatuak apuntatzea. Informazio guzti hori kontuan hartuta, hausnarketa bat egitea proposatzen zaizu. Azken urteetan, Gobela ibaiaren puntu honetan egin diren birmoldatze eta berreskuratze lanak erabilgarriak izan dira, hau da, balore naturala berreskuratu da. Orduan, horren inguruko hausnarketa egiteko lehenengo eta bigarren puntuan hartu dituzuen puntuak eta hartu duzuen informazioarekin konparaketa bat egin dezakezue. Horrek lagunduko dizue bertako balore naturala berreskuratu den ala ez jakiteko.